dizuen bezala, Josu izango da aurtengo 2011ko Santa Isabel programaren lehenengo horrien agertuko den kartela, era bai da irabazlea artekoa, dena komentatzen egiten da ere bai. Azken finean da urtetan jarruntan gero, azkenen aurten lortu du. Eta, bueno, azken finean ere bai guztiok eta pitzatzen dut juradoak ala esan da, ala komentatzen da ere bai kaliarriko opa bat izan da. Eta, bueno, ikusi duenak ebai, ala esaten du, ez? Eta ikusi niri ere bai, eta horrek bai, gauza asko pentsatzen ere bai, gauza positibok eta dauzka. Josun inguruan, gauza gutxi, gehien bat, familiko ni baino gehiago ezagutzen dezuelako, eta, bueno, guztiok ebai, posone batan ebai, ba, bueno, arte eta puntu eta toki hori daukalako, ez? Eta hori ere bai, berak egite ditu nobra askotan, ez bakarrik anagoetan, bezik eta askotan agiri dula eta daukalako, ez? Gehien kostatzen da, pixka, pentsatzen azar egin nahi dizun, eta behin pentsatuta hori plasmatzea, ba, resiak izan dara. Horten, ba, bidantzari irudiarekin, ba, 2011 zenbakia basatzeko aukera zegoen, eta hori bai, izan da, pixka, garatu dudan ideia, eta hori, hori, eta gero horren abaizu egiteko marrazkia da, eta bueno, eta gaso bera sentio, esako nuke, ondo plasmatzen dura, Santa Isabel jaia egiten. Ba, gustora lanarekin eta gustora esan. Eskertzen dut etxeko da aukera, eta jarraituko da gula. Una chica, una negrita. Y esto es un niño. Con un super... Pero lleva un gato. Una tajada que me ha hecho esta misma. Se me ha sentido un susto.